Gure seme-alaben etorkizunerako hezkuntzak euren beharrizanak asetzeko aukera emoten dauan mundu baten aldeko ekintzak gauzatzea eskatzen dau. Iraunkortasuna gure eta euren esku dago. Posible baita gure belaunaldiaren beharrizanak asetzea, etorkizuneko belaunaldienak kolokan jarri gabe. Testu inguru honetan gauzatzen da Lauazeta ikastolan jasangarritasunaren inguruko unitate interdisciplinarra DBH-ko 2. maila. But it felt like a tiger striped sky. Won't tell me why. Uste dugu dela, gu kontzientzateko zein dan jasangarritasuna eta jakiteko zelan dabilen mundua oraintxe bertan. Proiektu bat. Eta proiektu horretan, zuen proiektu adibidez ere buruzkoa izan da? Nire taldekoa izan da sabor teknologikoari buruz. Eta nire taldekoak dia 3 erreak, berrerabili, murriztu eta birziklatu. Think I'll take a turn from the known road. Think I'll write a tale of my own. I'm going southbound to where the ocean's flirting with the coast. Well, tell me why I'm underneath the tiger-striped sky. Oh, tell me why I'm underneath the tiger-striped sky. Giving up my stripes, be painting with new colors, beginning with dark white. Oh, I've been giving up my stripes, painting with new colors, beginning with dark white.